Euskadi Irratian, Faktoria. 25 minutu goizeko 9etarako eta gaur Nerea Kortajarena EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea eta Gipuzkoako zerrendaburua ditugu gurekin. Kortajaren andrea, egunon, ongitorri. Egunon. Euskadi Irratiak Eusko Legebiltzarrean dituen kronistek despedida kutsu hartu zioten atzoko plenoari, gaurko kontrol saioan ere bizpeidru galdera daude, balantzeak eskatuz. Eman beharrekoak eman dituela legealdiak esango zenuke? Nik uste, baietz, egia da atzoko plenoak izan zuela kutsu hori, baina aspalditik badamakigu, ez, esango nuke abendu aldetik edo pixkat aurretik ere badala amaiera kutsu hori, karpetak izten ari direnaren sensazio hori legebiltzarrean, eta egia esan aktibitatea oso mugatua dago momentu honetan, ez? Atzo hiru lege aprobatu ziren, badaude oraindik pendiente dauden beste lege batzuk, baina bueno, tramitazioan ez dute horrelako hauek izan duten azelerazio prozesurik izan, eta egia da ba airean dagoen hori da nolabait, ez? Sensazio arraro bat, eta uste dut zaila dena ulertzen, eta da, bueno, denok gaudela buruan galdera berdina dugula, ez? Noik deituko dituen Urkullu lehendakariak hauteskundeak. Urkullu esan du buruan duela hauteskundetako data, noiz izango den zehaztu ez duen arren, baina azkenotan sarri esan du, berez orain lau urte pandemiagatik espalitz apirilean egingo zirela, beraz, aurten ere apirilean egitea litzatekeela aurrerapen bat. Horrek apirilaren 21ra garamatzala uste duzu? Aber, nik apostu egin berko banuke, nire apostua apirilaren 21ekoa izango litzake. Baina egia da, azken hilabete luze hauetan, irailetik aurrera esango nuke, lehendakariak data eta gauza desberdinak esan ditula. Esan du aurreratze hori ez, zuke aipatzen zenula apirilan egite hori litzakela hauteskunde aurrerapen bat izango. Esan du, orain gutxi baita ere, izan daitezkela ekainean, denetarik entzun diogu ez, eta nik uste detor, sortzen dala ziurgabetasun egoera bat, zentzu handirik ez duena, ez? Denok onartu dugu ziklo berri baten gaudela, hautagai berriak daude, kanpainaia esaterako martxan dago, hautagaiak ari dira nolabait bere proposamenak ere maigaineratzen, eta ez dakit, ez? Nik uste dut horrelako egoerek eskatzen dutela argitasun pixka bat ere, ez? Ze hauteskundeak deitzea Urkullu lehendakariaren prerrogatiba da, baina uste denok merezi dugula, itxierak ere antolatu egin behar direlako, jakitea gutxienez zerren arabera edo zein irizpide erabiliko dituen prerrogatiba hori aktibatzeko, ez? Baina, bueno, esan bezala bere prerrogatiba da, berak esango digu, gaur kontrolplenoa dugu, ez dakigu azken pleno kontrolplenoa izango den, ez da sorpresak emateko gizona Urkullu lehendakaria, eta ez dakit gaur sorpresarik izango dugun, baina bueno, esan dakoa, uste dut egoera hau argitzea beharrezkoa litzakela, eta ez diote ere egia esan, zentzu gehiagirik ikusten bizitzen ari geran egoera honi. Atzoko osoko bilkuran esan bezala hiru lege onartu ziren, translegiaren erreforma, kooperazio legea, eta urtzaroaren eta nerabezaroaren babeserakoa, eta aurreko astean bezala, berriz ere gobernutik aragoko alderdien babesa jaso zuten lege hauek, adostasun zabala beraz, ez dakit adostasun klima hau ezote den aurtengo neguko giroa bezain ez ohikoa, hauteskunde aurreko giro batean. Bueno, nik uste dut guke legealdi honen amaieran oi hasieran esandakoari erantzuten diola, ez? Guk hasieratik esan genuen aurten, bueno, legealdi honetan importanteak ziren erabakiak hartzera gindua zela, ez? Azken finean kontutan hartuta ze momentu historikotan gauden, askotan errepikatu dugu, baina orain hartzen diren eta hartzen ez diren erabakiak baldintzatu dezakete hamarkada oso bat, ez? Eta ordura horrekin aritu gera lanean, ez? Legislatura hasieratik esan genuen, guk inolako konplejori gabe lege bakoitzari eta etortzen den ekimen bakoitzari helduko geniola, arduraz eta erantzunkizunez, eta gaian azterketa sakonak egingo genitula eta gure proposamenak maigaineratuko genitula. Eta ala egin dugu, eta batzuetan akordiorako aukera izan da, eta besteetan ez da lakori gertatu, gogoratu nahi dut, orain adostasun klima bati eragozten zaiola, bideratzen zaiola, atzo adostasun horiek eduki izana, gabonetako
etenaldia baino lehenago ezezkoak izan ziren nagusi eta orduan ere hauteskunde giroari egoste zitzaion ezezkori, nik uste dut bestelakoa dala irakurketa, ez? Uste dut Urkullu lehendakariak Euskal Herria Bilduri dagokionean aurrean izan duela momentua arduraz irakurtzen ari den talde politiko bat, bere konpromisoak, herritarrekin hartutako konpromisoak betetzen dituen talde bat eukidula, zorrostasunez egin dugula lan, teknikoki eta politikoki lan asko egin dugula, eta hortan batzutan akordioak egon dira, eta bestetan ez, baino ez dugu kontrara nolabait erantzun berdina jaso gobernutik, ez? Naiz ta gobernuak aurkeztutako lege horretan, oposizio bezala guk ariketa arduratsu hori egin dugun, ba esan behar da oposiziotik Euskal Herria Bilduk aurkeztutako legeetan, ba ez dugula eskuzabaltasun eta ardura berdina jaso, gure proposamen gehienak bat kenduta, ba bertan bera eztabaidari gabe geratu dira, eta oso gai garrantzitsuak ziren guk lege proposamenetan ekarritakoak, tartean adibidez etxe bizitzaren prezio mugatzeko legeak, ongizate energetikoa bermatzeko legeak, gardentasuna bermatzeko legeak, eta hoiek ez dute eskuzabaltasunez eta ardura berdinez begiratzeko parada hori izan. Uh-huh. EH Bilduk azkenotan babestu dituen legeen artean zer esan gehien eman duena izan da pasaden astean onartutako trantsizio energetikoaren eta klima aldaketaren lege hori. EH Bildutik gertukoak izan diren ahotsak ere entzun ditugu kritiko, besteak beste lege honek aurrikesten duelako nekazaritzarako izan litezkeen lurrak berriztagarrietarako bideratzea, ezta? Zuen gertukoa izan den jende bat aldentzeko arriskua ikusten duzu, Bueno, nik uste dut argitu behar den gauza, lehenengo gauza dela, lege horrek ez duela horrelako planteamenturik egiten. Bai? Berriztagarriak nun kokatu edo ze hori PTS-an erabakiko da, eta hori pendiente dagoen kontua da, legislatura itxiko da, eta nire kide Mikel Otero Arantxa Tapiari lege horren eztabaidan esan bezala, ba PTS bat zor digu Arantxa Tapiak, ba planteatzen den bezala, egia delako berriztagarrien zabaltze hori edo implantazio hori era ordenatuan egin behar dela, ez? Bai, baina lege horrek bai aurre ikusten du horrelakoak jartzen diren kasuetan, kanon bat ordaintzea hori jartzen duenak, eta baina ez du aurre ikusten nun jarriko diren, eta hori PTS-an ezarri erabaki beharko da, eta hori era ordenatuan eta era deliberatuan egin beharreko kontu bat izan behar dela ere planteatzen da legean. Beraz, nik uste dut hori argitzea importantea dela, ez? Uste dut egin behar den transizio hori era ordenatuan egitea funtseskoa izango delako, eta askotan esan dugu hemendik aurrera hartu behar diren eta transizio energetikoarekin binkulatutako erabaki horiek kontutan aukita larrialdi egoera batean gaudela, izango dira erabaki komplikatuak eta izango dira erabaki zailak, eta horregatik legean ere planteatu da erabaki hauek herritarrekin prozesu deliberatiboen baitan hartzeko beharra, ez? Uste dut deliberazio horiek eman egin behar direla, herri bezala hausnartu egin behar dela zer nolako eredura joan behar dugun, eta batean eta bestean kokatzeak suposatzen dituenak, eta hori ere prozeso dela deliberatiboa horiek ere Euskal Herria Bilduren ekimenez sartu dira, bai PTS-aren PTS bat eukitzaren da eta berriztagarrien mapa hori ordenatzearen aukera hori, eta bai prozeso deliberatiboa Euskal Herria Bilduk maigaineratutako proposamenak dira. Erabaki hauek hartu behar dira herritarrekin eta kaltetuak diran eragile hoiekin, bestela ez dute funtzionatuko. Bai, baina esandakoa, lege horri babestu izanarekin kexu entzun ditugu asko EH Bildutik gertukoak edo EH Bildukoak izan direna baita ere. Kezkatzen zaituzte aldentze batek? Bueno, nik uste dut prozesu horrelako gertaerak ematen direnean, eta guk askotan esan dugu, batzutan hartu behar diren erabakiek ere eskatzen dutela gure konforzona horietatik ateratzea, eta hartu behar diren erabakiak ausartak izan behar direla egin batean, egoerak eta dugun larrialdi klimatikoak eskatzen duren tamainako zerak erabakiak hartzea ez dela beti erresa izaten, eta egin behar duguna da ariketa bat
diskonforme dauden guzti hoiei asaltzeko zein dan postura, zein dan egoera eta esan bezala hoiekin batera ba egon daitezken zalantzak eta kezkak argitzeko ariketa bat eta maila handi batean ari gera herriz herri planteamenduak plazaratzen. Mikel Otero herri askotan egondu da azken hilabete luze hauetan, ba egoera zein den azaltzen, planteamenduak zein diren azaltzen eta gure proposamenak zein diren azaltzen. Guk oso argi daukagu horrelako berriztagarrien babestutako zona hoietan ezin derela jarri, berdin ere balio nekazal balio handia duten lekuetan ere ba hoiek ere bazter geratu behar direla, baina esan bezala denon artean egin behar dugu ariketa bat nolabait gai hau dimensionatzeko eta hartu behar diren erabakiak herri bezala eta batera hartu ahal izateko. Igandean egingo dira hauteskundeak Galizian, aldaketarako aukera hori ikusten da ezkerreko alderdiek ikusten dute, zuhurtziaz hitz egiten duten arren askok irakurtzen dute lako Benegak aldaketa hori gidatzeko aukera izan dezakela, aktiba dezakela, baina horrek aldi berean sortu dezakela kontrako jarrera bat baita ere eta PPek botua kontzentra dezakela. Hemen ere inkestek zuei gorakada bat aurre ikusten dizuete. Iruditzen zaizu gerta daitekeela hemen ere EH Bilduri bidea isteko boto bat beste aukera batzuetan kontzentratzea. Bueno, gerta daitezke mila gauza, ez? Baina nik uste eta azkeneko hilabete hauetan, hilabete luze hauetan ikusten ari gerana da Euskal Herria Bilduk goranzko jarrera sendo baduela. Eta gogoratzen dut maiatzeko hauteskundeak pasazirenean egiten genuen balorazioa eta esan genuen norbaitek hauteskunde hoietan lortutako emaitzak era koiunturalean irakurtzen bazitun, pos erratu egingo zela, ez? Eta uste dut ondoren etorri diren prozesuak eta inkestek eta markatzen dituzten tendentziek ere hori erakusten dutela, ez? Euskal Herria Bilduk gorazko joera sendo bat duela argi erakusten ari da eta ez da kasuala. Uste dut Europako beste leku batzutan gertatzen den bezala, hemen ere Euskal Herria Bildu beste leku batzutako ezkerri independentistak eta soberanistak bezala asmatzen ari dela momentua eta abagune historiko eta politikoa ondo irakurtzen, asmatzen ari garela herritarren beharrak zeintzuk diren eta herritarrek mai gainean jartzen dizkiguten mai behar hoiek ondo jasotzen eta hoiei erantzuten eta geroz eta gehiago direla Euskal Herria Bilduren politika egiteko moduarekin eta Euskal Herria Bilduk mai gaineratzen dituen planteamendu hoiekin politika publikoekin bat egiten duten herritarrek, ez? Eta horrek bide bat markatzen du, goranzko jarrera sendo bat markatzen du eta uste dut hori berretsi egingo dela berriz ere, oraindik datarik ez duten urrengo Araba, Gipuzkoa eta Bizkairako hauteskunde hauetan. Baina gerta daiteke kontzentratze hori bidea isteko beste aukera batzuetan botoa kontzentratzea. Gerta daiteke, ez dakit, izan daiteke. Uste dute tendentzia oso argia dela, eta inkesta berretsi egiten dela eta bueno, nik esperantza handiarekin eta baikortasun handiarekin, prudentziaz baita ere, eta umiltasun guztiarekin heltzen dio ziklo, hauteskunde ziklo honi, baina uste dut, benetan nolabait sinkronizatze hori ematen ari dela, Euskal Herria Bildu frekuentzia berdinean kokatzen ari dela herritarrekin, eta hori gailenduko dela. EH Bilduk barne prozesua bihar amaituko du, legebiltzarrerako zerrendak hiru lurraldeetan itxiaz, aldaketa asko espero behar ditugu, aurpegi berri asko legebiltzarrean. Zerrendek badute kombinazio bat, badaude aurpegi berriak, aurpegi berriak eta esango nuke perfil berriak, interesgarriak, aurrez aurre ditugun erronka horiei solventziaz heldu ahal izateko perfilak inkorporatu direla zerrenda horretara
eta hoiek bat egiten dute ba aurretik ba legebiltzarrean ba jardunean aritu garenen esperientziarekin eta akumulatu dugun ba praktika horrekin, ez? Uste oso kombinazio interesgarria dela zerrenda horietan ematen dela. Garai berriek eta erronka eskuartean ditugun erronkek eta horiek eskatzen dituzten politika publikoak egin ahal izateko ba talde potente bat osatuko dela eta zentzu horretan ba ni desde luego oso ilusionatua nago maila personalean eta kolektiboan esan badite. Proposatu izan duzue koalizio ireki ez baztertzaileen aldia etorri behar duela. Baina ez dirudi gainerakoek hori ontzat hartu dutenik, EAJ-ari zuen proposamena etzaio sinesgarri egiten, PSEek behin eta berriz argi esan du ez duela zuek gidatutako aldaketarik babestuko, eta Elkarrekin Podemosetik leporatu dizuete EAJ-a ekuazio horretan sartzea, eurek ezker eskuinekotza duten alderdi bat ekuazio horretan sartzea, ez dela onargarria. Zuek planteatutako hori albo batera utzi beharreko zerbait bezala ikusten duzu beraz? Inolaz ere ez. Inolaz ere ez eta gainera deigarria iruditzen zait horrelako proposamenak baztertzea ze hiru alderdi horiek parte hartzen dute ez bestelako aliantza irekiagoak planteatzen diren ba aukeratan eta hor daude Nafarroako esperientzia eta hor dago Iruñako esperientzia bakoitza leku desberdinetatik eta formula desberdinetatik ba nolabait irekiden abagunean parte hartzen ari gera, ez? Eskuin reakzionario hori albo batera utzita sortu da gobernantzako laboratiborako espazio berri bat nun indarrak batzen diren ba agenda transformatzaile bat eraldatzaile bat martxan jartzeko eta uste dut benetan eskuartean ditugun erronkek hori eskatzen dutela, ez? Gaur egungo aliantzek zer ematen duten ikusi dugu. Ikusi dugu, ez? Nik legebiltzarrean oso argi ikusi dut hori. Orain ditugun aliantza hau xabinetxean hasi eta herri-zerri zabaltzen den aliantza horrek ematen duen emaitza zero emaitza da. Nolabait esan daiteke, ba EAJ eta PSEek osatutako aliantza hori ba bien neutralizatzailea den aliantza bada, ez? Ez du ezkerretik aurrera egiten laguntzen eta ez du burujabetzaren ikuspegitik ere eta sobiratzaren ikuspegitik ere aurrera egiten jarraitzen. Ta guri dagokigu datozen hauteskundeetan mandatu demokratiko bat betetzea. Herritarren mandatu demokratiko bat egingo digute eta hori betetzea dagokigu, ez? Eta argi ikusten da hauteskunde herritarrek eskatzen digutela gero eta ezkerreko politika gehiago eta gero eta burujabetza politika gehiago. Ze nahiz da askotan banatu nahi izaten den, egia da herritarrek autogobernu gehiago ongizate gehiagorekin ere binkulatzen dutela, ez? Uste dut bizigeran garaietan behar dugula aliantza politika hoiek ireki, agenda transformatzaile bat eta ezkerrektik sortutako agenda bat mai gainean jarri eta uste dut gainera momentuak eskatzen dituen eraldaketa hoiek burujabetza gehiagorekin eta horretarako eraldaketa hoiek emateko instrumentu eta juridiko eta politiko nahikoekin egitea ezinbestekoa izango dela eta kombinazio hoiek eskatzen dutena da bestelako aliantza politika batzuetan aurrera egitea. Gaurko kontrol saioan zer horre galdera egingo diozu lehendakariari EAEko gobernagarritasunean hauteskundeetan indarra bertzale eta subiraniste gora eginezkero horrek ze ondorio izan behar ote luken. Zure ustez, gobernagarritasun horretan ze ondorio behar luke? Indarra bertzale eta subiranisten gobernua behar litzateke? Esan bezala nik uste dut hauteskunden ondoren tokatuko zaigula mandatu demokratiko bat betetzea. Eta esaten izuna ez, mandatu hori litekena da eta oso seguro nago izatea ezkerreko politika gehiago eta zera burujabetasun gehiago ez. Sartzen gera momentu batean nun ezinbestekoa izango den gure burujabetza nolabait
dimensionamendu berri bat egitea, behar ditugu instrumento berriak, behar ditugu erabakitzeko instrumento eta gaitasun politiko eta juridiko berriak, eta ezinbestekoa izango da, datozen lau urtetan, estatuarekin bestelako erlazio mota bat ezarri aldizatea, ezin dugu itxoiten jarraitu, ez? Eta zentzu horretan, ez dakigu Madrian irekiko den abagune berriak zer emango duen, baino hemen ere adostasun berrietara iritsi beharko genuke ezer baino lehen. Orain artekoak eman duena zentzu honetan ere badakigu, bai ezkerretik eta bai burujabetzaren ikuspegitik, eta uste dut horregatik gobernagarritasun horretan behar digula aliantza irekiagoak. Planteamendu irekiagoak, eskluienteak ez direnak eta nun ez, herri agenda bat jarriko den mai gainean, eraldatzailea, ezkerretik eraikia, burujabetza instrumento klabe bezala izango duena, eta horrek nolabait eskatzen duela, hori ez, aliantza eskluiente horiek bazter ustea, neutralizatzaileak diren aliantza horiek bazter ustea, eta bestelako estenatoki batzuetara joan alizatea, Iruñan gertatu den bezala, Nafarroan gertatzen ari den bezala. Sarri esan duzu, gizarteari falta zaiola pulsu subiranista, kontua da, aste honetan bertan soziometroaren datuak ezagutu ditugu, independentziaren alde itxu-itxuan herritarren laurdena legoke, eta egoeraren arabera 10-3, aldiz 10-4 lau badira kontra daudenak. Ez dakit hori irakurrita, ze politika egin daiteken. Baina egia da, herritarrek ere lehen esan bezala identifikatzen dutela, gero eta autogobernu gehiago, gero eta ongizate gehiago ere ekartzen duela. Uste dut, izan du ditugula urte batzu pixkat, ez dakit nola esan ez, narkotizatzaileak edo izan direnak, ez? Utzi gaituzte olako inpas edo lozorro batean eta pulso hori ba nolabait agian jetxi eginda, ba ez delako egon mugimendurik zentzu horretan, ez? Abagunea bat irikitzen zaigu orain estatuan, esan bezala ez dakigu zer emango duen horrek, baino argi bide bat irekitzen digula, uste dut herritarrekin batera egin behar dugula prozesu bat, herritarrak protagonista izan da, ba nolabait pulso hori errekuperatzeko, ze gero kuriosoa da, baina legislatura honetan inoiz baino gehiago ikusi dugu burujabetza falta horrek gure egunerokotasunean dituen ondorioak. Ikusi dugu nola maskara bat jarri edo ez, guk ezin dugun erabaki. Ikusi dugu nola ezin dugun hemen erabaki, ba mediku, zenbat mediku izango ditugun. Eta hainbat erabaki, ez? Ezin dugu erabaki hemen gure realitate sozioekonomikoari ba lotutako gutxieneko soldata bat izatea, herritarren kezka nagusia, ba zera denean, bizitzaren garestitzea denean, ez? Beraz, bete-betean harrapatzen gaitu burujabetza falta horrek, eta irekitzen den ziklo berrian eskuartean ditugun erronkek eskatzen dute gure buruaren jabe izan alizatea eta erabakiak hemen hartu alizatea. Baina aipatu duzun lozor horretan neurri batean EH Bilduk ere ez aldu eragin, esate baterako Espainiako gobernagarritasunean zein paper hartu duen kontuan hartuta. Bueno, ez dut uste guk behin eta berriro jarri dugu burujabetasun behar hori mai gainean, legealdi osoan, uste bai hemen eta bai Madriden egin dugula, edo zein kasutan, esan bezala, uste dut aurrera begira, bakoitzak egin beharko ditu, egin beharreko autokritikak edo analisiak, baino ezin dugu itxaroten jarraitu eta iruditzen zait importantea dela kontu hau ere klabea izango dena aurrez aurre ditugun eraldaketa prozesuak aurrera eraman alizateko eta batez ere, ez? Herritarrek eskatzen dizkiguten eta gure errealitate sozial eta lurralde realitatera egokitutako politika publikoak burutu alizateko ezinbesteko izango zaigun burujabetza hori burujabetza maila hori eta instrumento juridiko eta politiko horiek beharrezkoak izango ditugula eta horri eutsi egin beharko diogula. Denbora gutxi dugu, baina bi gauzatxo labur-labur aipatu edo galdetu nahi nizkizuke. Bata, martxoaren 12-ako sektore publikorako greba deialdi egin dute sindikatuek, justifikatuta ikusten duzu, eh? Kanpainan eragin nahi bat egon daiteke hor?
Bueno, nik uste dut importantea litzakela ba aztertzea zein dan sektore publikoak azken urte hauetan sektore publikoan ari diren langileak izan duten bilakaera. Uste dut importantea dela baita ere azalaratzea ba Jaurlaritzarekin izan duten interlokuzio falta hori eta uste dut badala garaia elkartu eta aztertu ahal izatea zein den egoera eta noraino planteatu daitezken gauzak. Eta azken kontu bat Tolosako inauterietan pilotakada batek zauritutako gaztearen kasuak berriz ere segurtasun sailaren eta ertzantzako sindikatuen artean sortu du talka modukoa. Jaurlaritzak esan du ikerketa sakona egingo duela, azken muturreraino, gardentasuna duela helburu, egokiari da erantzuten, zuen ustez Erkoreka gidatutako segurtasun saila? Bueno, nik uste dut Erkorekak esaten duenean gardentasunez heldu behartzaiola konturi eske hala izan behar du. Ez da borondate kontu bat obligazio bada. Ze Tolosan zauritu, larriki zaurituta gertatu den gazte horren aitak esan bezala, hau ezin da berriro gertatu. Hau ezin da berriro gertatu eta bueno, danoi etorri zaigu burura, han Tolosan gertatutakoa, bueno, ekarri ditugu gogora Inigo Cabacasekin gertatutakoa eta ondoren Inigo Cabacasen auzian ere gertatutakoak. Uste dut behar dugula celeridades han gertatutakoa eta mutiko horren aitak maigaineratu zituen galdera hoiei erantzutea eta jakitea, ez, zein dan zeinek emantzuen agindu hori, nola emantzen gertakari, nola festa giroan hainbeste jende dagoen egoera batean egiten den horrelako karga bat. Ustet guraso horrek mai gainean jarritako galderak oso pertinenteak direla eta ez dakit 24 ordutan, baino zeleridade handiz erantzun beharreko kontua dela, bai uste dut. Edozein kasutan uste dut aratago ere badugula behar honetan polizia ereduaren inguruko hausnarketa eta eztabaida irekitzeko, patxaras egin beharreko eztabaida bat, lasaitasunez egin beharreko eztabaida bat, baina uste dut herri honek ere merezi duela, Tolosan zauritutako mutil horrek esan bezala hau ezin delako gehiago berriz pasa. Nerea Kortajarena EH Bilduren legebiltzarreko bozera male eta Gipuzkoako zerrendaburua. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian egoteagatik. Hurrengo arte. Zuei eskerrak, mila esker. Bederatzi jo berri dira. Mila esker Nerea, ondo segi.